Bueno, ditugun azken berrien arabera, badirudi hilabete honetan bertan, PNV-ek, PP-rekin eta PSOE-rekin batera, kutxak likidatzeko asmoa duela. Likidatzeko fundazio pribatuak sortuz eta ate guztiak irekiz privatizaziora. Inolako eztabaida sozialik egin gabe, inolako gardentasunik gabe, korrika eta presaka atzeko atetik. Guretzat egoera hori larria da, iruditzen zaigulako kutxak privatizatzeak suposatzen duela, nolabaiteko bere sorreratik dituzten egin beharrak eta funtzioak alboratzea eta beste gauza batera dedikatzea. Azken batean, 80.000 milioi utziko dira esku gutxi batzuen eskuetan eta Euskal Herria Bildu ez dator bat horrekin. Ez dator bat uste duelako kutxak jarraitu behar dutela, izan behar dutela herri honetan gizarteak dituen beharrak eta arazoei aurre egiteko tresna bat. Eta hartzen ari diren neurriekin beste bide bat ekiten dio kontrol politikorik gabe eta kontrol publiko eta sozialik gabe. Horregatik guk EH Bildu bezala eragile sozialak deitutako mobilizazio guztietan parte hartuko dugu, uste dugu eztabaida hau gizarteratu behar dela, atera behar dela, salatu behar dela eta aurre egin behar zaiola horrelako erabaki bati. Eta beste alde batetik, instituzioetatik ere eta bueno, aurre egingo diogu iniziatiba desberdinak orain arte bezala bideratuz eta gauza bera kutxa desberdinetako hiru kutxetako organoetan. Azken berria gaur bertan izan dugu legebiltzarrean eta dakizuen bezala eskatuta geneukan bai Kutxabankeko presidentearen agerraldia eta baita ere hiru kutxetako presidenten agerraldiak. Mario Fernandezek ja orain dela aste batzuk ukatu egin zuen bere presentzia, esan zuen ez zela etorriko legebiltzarrera eta gaur bertan jaso dugu Fernando Aranguizen erantzuna, Vitaleko presidentearen erantzuna, esanez ez dela etorriko ere. Guri iruditzen zaigu lotsagarria, mespretsua legebiltzarrari, baina hori baino okerragoa gizarte osoari, eta adierazi nahi du ez dutela inolako gogorik gardentasunez azalpenak emateko eta argibideak emateko. Beraz, salatu nahi dugu instituzioetan ere, instituzio batzuk jasotzen ari diren erantzuna. Badakigu udaletxeak ere egin zuela horrelako ekimen bat, eskatu zuela bertan parte hartzeko, Vitaleko zuzendariak eta ordezkariak, eta horre ere ukatu egin zutela.